Zuekin, bueno, Manol, gaur Sansek leioa hartu du zubietan, eta leioa ba, bigarren doa silkapen, eta erakutsi du, no? Zerratik doan bigarren. Ai, pena izan da, nire ustez, bueno, lehen da biziko 25 minutua, bueno, nahiko txugunak izan dira taldearena, bueno, baloia mugituz, partidon pixua eramaten, bueno, aukera garbirik igual ingabe, baina bai ondo aiatzen, eta, bueno, eta dominatzen. Bere lehendabiziko bueno, aukerian, korner batean, ba, bueno, golaia dutu da. Gero guraldiak ez du bat ere lagundu, egoizea, zelaia lehortu inda, zaia izan da. Beraie, ba, bueno, biharren hain due, biharren go aukerien, eta bueno, ba, geneki guen, ba, bueno, gure bueno, aukera zala, ba, bueno, segituan partiduan, ba, bueno, gol batekin sartzea ez. Ez dala izan, da, bueno, azken finean, ba, zorion duen behar, beraiek bere lan egin dute, bueno, zein duen ondia, eta gutzako zaila izan da, ez? Zelaia lehorra izea, bueno, lehen da biziko hau eta hori minutuan nahiko txuguna egitzen dira, baina hortik aurrea lehioa nagusi izan da. Partida zaila komentatzen zu ez, kenean dana gauza asko aldero esatea dira, lehioak izan ditu lehen bi aukeretan utxeta hori jarri datzen, era baino lehen, gero zan ze, ba, bi lan aizeitu hor merkelantzek, estutzen ari zenean, pena ez? Bai, esate izuten bezala, ba, bueno, 0 eta bitkoakin, ba, bueno, gauza zaila jarri da, baina, bueno, taldea biharren gozatian, bueno, zaiatu inda, eta, bueno, zaiatza ganen, ba, bueno, zorion duen behar, ez, nahiz eta, bueno, porrota jaso. Pena, ba, bueno, ez partidan sartzea, ba, bueno, gol batekin, ez, guraz moa hori izan, ez, biharren gozatian, ba, bueno, behintzat gol batekin, ba, bueno, partidan sartu, eta bueno, kapasa ginean, ba bueno, buelta emateko, ez. Denboa pasa, bueno, ezin izan dugu ba gol hori lortu eta bueno, beraie ba bueno, hirugarrengo aukeran, ba bueno, hirugarrengo gola indue. Bere ustez, nire ustez beraiek hiru bider, bueno, hiru bider bota dute sea, porteria eta bueno, hiruretan ba gola indute, ez. Zat dizut, bueno, dana aldrebez atera da, eta, bueno, ja pentsaten, ba, bueno, urrungo partidan, ba, bueno, hemen joan dian hiru puntua, ba, bueno, lortzeko asmoarekin. Komentatzen zu urrungo partidua, zei, izango da baita,
Fernando Torres zelaian, Fuenlabrada laugarren doa, gaurko emaitzen arabera gora edo bera egingo du. Bueno, espero zu izango dela partida Fuenlabrada ezako talde indartsu baten aurka. Bueno, engorra dana bezala, ez? Baina, bueno, talde honek demostratu dut, ba, bueno, jutean tokita, ba, bueno, nortasun handiarekin jokatzen nahi dala, eta, bueno, eta asmo horrekin goaz, ez? Hemen joan diran hiru puntuak, ba, bueno, abe, bueltan ekartzen ditugun.